Argia astekariari zorionak emateko gogoa geneukan guk, argiak mendeurrena ospatuko du 2009 urtean, 100 urte pentsa euskara utzien astekari hau egiten, bueno, aldizkari hau egiten, era independentien, kalitatez, Lander Arbelaitz arratsaldeon, Begoso arratsaldeon. Bueno, hitz egin behar genuen guk mendeurrenari buruz hitz egingo dugu, noski, baina bestak beste Lander sare sozialetan irakurri dugu, bueno, ba salaketa bat jaso duzu. Argiako kasetari bat esaten genuen, guk aurretik hitzordua geneukan argiari buruz hitz egiteko, salatu egin zaituzte, bueno, ertzainak iraintzea egotzita, eta izango duzu salaketa bat bebai, eta purtsuet, ez dugu lertzen, nola izan daitekeen hau, kontua zein den galdetu behar dizut, ikusiko ditugu irudi batzuk bebai, kontua nahiko ulergaitza dalako, eta zuk kontatuta be, horrela geratuko gara, egia esan zagertatu zen, lantern hondita torrau? Bueno, ba, kontua da, joan den maiatzaren 21ean, agerraldi bat egin zula Ernaik, Donostiko turistifikazioa edo salatzeko, eta pues, agerraldi hori baimenik gabe egin zuten, ez? Eta hor, etorri ziren patrulla bat, lau ertzain etorri ziren, eta pues, amaitu zanean, hasi identifikatu zituzten agerraldiko arduradunak. Kontua da, jendea inguruan ginen kazetariak eta bar, grabatzen hasi ginela, eta orduan zuzenean ja grabatzen ari zen jendea ere identifikatzen hasi zirela, eta orduan gerozta jende gehiago, eta arratsaldea zen, ez gerozta jende gehiago hasi zen biltzen horren inguruan, eta orduan ba batean, pues, izkan bilatxo tonto bat antolatu zala hor. Eta hola pasada zen, ba, ordu laurden bat. Bost minutuko agerraldian ostean, pues, ja, ordu laurden, pues, operazioa, nortasun agiria, katzea eta aurrea eta bar. Tan momentu baten, ja nortasun agiriak entregatzean jendeari, gatazkatxo bat sortu zen ertzain baten eta persona baten artean, hizkuntza gatazka bat argita garbi, zeren persona ertzainak gaztelania zitzaite zion, eta orduan besteak euskeraz, eta hor zegoen pues, gatazka bat bi persona horien artean, eta momentu baten ba, esaten dio ertzainak, ba, pues, identifikate, ez? Eta orduan, pues, jende guztiatzen da, baina, zagatik, borka, eta gizera, borka, eta orduan, pues, hor ja, tirabira bat montatu zen, eta pertsonak esaten zion euskaraz. Ni identifikatuko naiz, euskaraz eskatzen badidazu. Eta besteak, me estás entendiendo perfectamente. Eta orduan, pues, hor montatu, hor egon zan ez da bai da bat, ez? Eta, bueno, kontua da, azkenean identifikatu zala, beste pertsona bat, beste euskaraz eskatu zion ertzain bat eman zion hortasuna giria, eta berez ba hori izan zen, eta ni hor nengoen, eta nik grabatu nuen gertatu zena. Eta ordu nik sarera igo nuen, eta dexente zabaldu zen. Kontua da, nik interpretatu nula hor hizkuntza gatazka bat zegoela, eta identifikazio horrengatik izan zela, ez? Handikan hilabete batzuta, bueno, hizkuntza eskubideen behatokiak salaketa jarri zuen, ertzaintzak hainbat hilabete beranduago barkamen formala eskatu zuen eta gutun momentu baten gutuna ikusten genuen hor fosforitoarekin eta existitzen delako hor bai. Eusko Jaurlaritzako segurtasun sailak barkamen formala eskatu zuen incluso bi ertzain hoien izenean ere bai berariaz eskatu digute barkamena eskatzeko pertsona horri eta bar ta bueno pues principio uste genuen hor amaitu zala eta jakin dugu, sei hilabete beranduago, ba, hizkuntza eskubideak urratu zitzaizkion persona horri mozalegeaz isunan jarri diotela, 600 eurokoa, eta gaur esan dute ez dutela ordainduko injustoa iruditzen zaielako, eta gutun hori gaztelania hutsez bidali diotelako orain. Eta bestetik niri, ba, grabatu nuelako eta hori zabaldu nuelako, ba, egotzi diate edo akusatu naute beraiek iraintzea, eta salaketa jarri diate eta epaitegira joan beharko dut, eta beraiek niri esaten didatena da identifikazio hori ez zutela egin euskera hitz egiteagatik edo euskera hitz egiteko eskatzeagatik, baizik eta ari zirela arduradunak identifikatzen eta bar. Ulertuko dugu, hor eskubide kontu bat, batzuk lanerako eskubidea izango dute, zeu barne, eurek euren lan egiten dute, zuk zeure egiten duzu, kasetari moduan informatzen duzu, eta jendea handagoena proteste egiten, jendak eskubidea dauka proteste egiteko bai. Jendak eskubidea dauka Donostia baten, eta hizkuntza ofiziala da nien, zure hizkuntzan eskatzeko bai, zegertatzen den, eta identifikazioa esaten badizut, banik euskaraz erantzuteko eskubide hori bai. Urraketa horiek egonda, orain, mozalegea, euskaraz egiten zuen neskaren kasuan, sare sozialetan ikusgai dago bideo hori, eta batez ez, zeure lan egiten zaudenari, kasetari bati informatzeagatik.
Bai, kontua da, ni salaketa hori jaso nunean apuratu nintzela edo kezkatu nintzela, eta zen egia da, nik interpretatzen dutela identifikazio hori hizkuntza gatazkaren ondorio dela. Baina egia da ertzainak ez zuela verbalizatu, ez zuen esan zergatik identifikatzen zuen, nahiz eta jende asko kezkatu. Eta orduan berak esaten du ez zuela egin horrengatik. Eta karo, pues azkenean bere buruan dago arrazoia, ez? Epaiketa batera eraman da, nor dak arrazoia. Nik kazetari bat naiz, nik errealitatea interpretatzen dut, eta azkenean pues, nik esan nuen horrengatik han identifikatu zuela, eta abokatuarekin hitz egiten berak esan zian, a ber, lasai egon, bideoa oso garbia da, bideoan ikusten da zer gertatzen den, eta bideo ikusi duen jende guztiak interpretatzen du hizkuntza gatazkaren ondorioz dela identifikazioa. Kontua kontu, salaketa jaso duzu, martxoan deklaratzen joan beharko duzu, eta epaile batek erabakiko du zer egin horrekin. Hori da. Epaileak erabakiko du, ea epaiketa dagoen edo ez. Ba, pentsa, kanpotik ikusten dugu eta herritar moduan esaten dut hau, gero eta oztopo gehiago jartzen zaiela kazetariei euren lan egiteko eta sentsazio hori daukat, eta ia kazetari moduan eta hemen nahiko eroso gaude, mai honen bueltan eta ez dugu kalerik zapaltzen momentu honetan, baina hain gertutik ikusita eta onelako gauztak ikusita, eskubida daukagu gupe bai informatzeko oztopoak jartzen ari dira, kazetariak beldurtzen ari dira izunekin, eta azkanien geuk geure buruari esateko, bueno, kontua izan beharko dut honekin, hemen ez da nien ez egertatzen, hori da kontua. Bueno, bestak beste, babes zeu holdea bebai. Argiari, zeuri, Lander, kasunetan zeuri tokatu zaizu, baina edo zein izan zitekeen bebai. Bai, oso eskertua nago, alde horretatikan, publiko ingenunetikan izugarrizko babes eta elkartasun mezuak jaso ditut, eta ere gehitu nahiko nuke gu ez gara la bakarrak, ez gara hemengo biktimak, zeren azken aldian gertatzen ari den joera bat da, duela gutxi gara egunkariko Iñaki Soto eta Iriondo kazetariak deitu zituzten kasa auziko audioak ateratzeagatik, haotxa.infoko lagunak ere bai presoen ongi etorri batzuen albisteen gatikan terrorismoa goratzea egotzita ere deklaratzea joan behar izan zian, edo eldiario.eseko zuzendaria eta bar, Cifuentesen audioak ateratzeagatik ere bai salaketa jarri zieten. Orduan esan nahi dutena da, bada ere bai joera bat zabaltzen ari dena, kazetarien aurkako salaketak jartzea edo moztalegiarekin isunak bidaltzea alegia. Zailtzea, herritarrei kontatzen, batzuentzat deseroso izan daitekeen informazioa. Baina, bueno, zeituko dagoela, hori da. Deseroso izan daitekeena, baina berazgarria dena, zea berazgarria den, protesta egiten duen gizarte bat eta protesta egiten duten gazte batzuk bebai, pentsarazteko eta zabaltzeko ikuspegiek, eta zea berazgarria den, errealitate guztiak ikusten ditugun kazetaritza bat. Bueno, ba, informazioari oztoporik ezin zaio jarri, horretan oso gogor jarriko gara geu bebai, gure babes eta elkartasun guztia, Lander, zeu izan zara, baina gutariko edozein izan daiteke bebai, eta hemen erasuek danontzat dira, eta jarraituko dugu adi-adi ez zindelako, onartez zinadelako, gertatutakoa eta zure salaketaren oso kontra galdelako bebai.